Alboko menuan estekak ipintzen ikasiko dugu. Alboko menuan esteka interesgarriak jartzea komeni zaigu. Eskolako webgunea, ikastaroak eta eskolako blogak kasu honetan. Demagun ikasgelako blogan jokoen zerrenda bat jarri nahi dugula. Jokoak bilatuko ditugu bilatzailean, jokoak betizu, adibidez, eta bilatu. Hemen klikatzen dugu eta betizuko jokoak agertuko zaizkigu. Daudenen artean nahi duguna aukeratu, hau adibidez, kontuz bidean, eta helbidean eskuineko botoiaz kopiatu egingo dugu. Gure blogera goaz, kudeatzen sartzen gara, eta diseinua barruan eskuineko menu barra ikusten dugu. Gadget berri bat sartuko dugu. Kasu honetan interesatzen zaiguna esteka zerrenda da. Bertan klikatu, zerrendaren izenburua idatziko dugu, jokoak, ordenatzeko modua, alfabetikoki adibidez, aurretik kopiatutako esteka itzatzi egingo dugu, eta jokoaren izena idatziko dugu, kontuz bidean. Edozein esteka gehiago jar dezakegu zerrenda honetan. Gorde egiten dugu eta hemen agertuko zaigu. Aurre bista sakatuko dugu. Hemen dago. Ez zaigu interesatzen momentu honetan horre egotea, nahiago dugu beste esteken azpian jartzea. Horretarako onagoaz, eta egin behar dugun gauza bakarra da sakatu eta arrastatuz nahi dugun lekura eraman. Gorde eta bloga ikusi. Beragoaz, konprobatzeko, hemen dau, jokoan sakatu eta jokatu.